Bueno, tortipizza. A ber, noka salduko zer dan hau? Biurrikeri hau zer dan? Bueno, igual june, esango dizu. Bueno, azkenen da tortilla patata, Betiko tortilla patata bat? Bai, baina gero gainetik botatzen dizunezuna, bai ez, tomatea, gazta, irugiarra, azeitunak, bueno, eta ditu azkenen osagaia berdina dira tortilla patatanak. Baina nahi dezuna botatzen dizu. Hau ikastolan egunero jarrizkero fenomeno, Bai. Tanak pozik. Claro. Burrukarik ez etxean da. Hemendik guraso guztiei, hau jarri egunero. Tortipizza, gaineko osagaiak aldatu lantzia hemen, brokoli pixat sartu, Berduran egin daiteke ere, baita, lasai asko. Hone joku ematen du. Honi nahi diosun, hartu diosun. Eta tortilla makaia baina alda, eta... Nahizuna. Azkenen zeliakontzako igual pizza gustatzen bazaie, antzeko joku bat, Bai. Patata tarrautzan azpin, masa izan beharren irinana, eta azkenen goiko osagaiak, nahizuna bota dezakezu. Txura polita da. Eta egia da, joku ematen diguna gainean nahi duguna. Bai. Oskailua iriki, pizza bat azkenean zer da, oskailua iriki, eta gainean ze jarriko dira. Ja, eta aurretik indezakezu dena jarrita dukit, azkeneko momentun laben sartu ordula orden 20 minutu, eta pronto daukezu, ja. Hemen bizen zegingo dugu, tortilla egingo dugu aurrena, eroria labean iteko dana. Laben dena bat ingo dugu. Masa gordina izango balit pizza normalana, estilo hortan. Beste aukera baldin badao ere, tortilla eta gero gainetik jarri, baina nik uste osagaiak hobeto konpenetratzen die platerroz, dena baten produktu bat iteko hobeto gelditzen dela labenin da. Bale, bueno, lanean eziko gara. June, zukalde buru eta gu pintxe. Bale, a ber, zein gugu. Bueno, pintxek patata zurituko ditu, eta gero jarraituko dugu. Hori da.